Gaur parlamentuaren aurrean elkarretaratze honetara etorri gara eta sinadura bilketa baten ondoren sinadurak entregatzera etorri gara osasunbideko karrera profesionalaren inguruan elak daukan iritzi irmoa plazaratzeko eta aldarrikatzeko. Osasunbideko zuzendaritzak zor historiko badauka osasunbideko plantillarekin. Orain arte karrera profesionala bakarrik A eta B mailako sanitarioek kobratu izan dute eta orain mai sektorialean aurkeztu zen proposamen baten ondorioz eta hori aurrera baldin badoa datorren ostegunean parlamentuan alabozkatuko da, karrera profesionala zabalduko da C eta D mailetara, baina sanitarioengan bakarrik. Orduan honek kanpo uzten ditu C eta D mailako ez sanitarioak. Elak uste du eta ala uste izan du historikokit azken urte hauetan aldarrikapen hau eraman dugu bai mai sektorialetara, bai mai orokorretara eta baita ere kaleetara, karrera profesionala guztientzat eskubide bat da eta izan beharko luke. Kategoria profesional guztiak ezinbestekoak baitira osasunbidea aurrera eramateko. Horregatik iruditzen zaigu momentu historiko batean gaudela, diskriminazio historiko batekin baita ere apurtzeko eta karrera profesionala maila guztietara zabaltzeko, sanitario eta ez sanitarioentzako. Orduan datorren ostegunean lege bat aurkeztuko denez eta badirudienez aurrera aterako dela, iruditzen zaigu garaiz gaudela eskatzeko eta exigitzeko karrera profesionala maila guztietara zabaltzea eta lege horrek barneratzea osasunbideko plantilla osoa, ez bakarrik langile sanitarioak deitzen direnak.